Euskaraldiaren 3. edizioa gaur bukatuko da eta ekimen honen baitan Hendaian egin den mintzodromoan egon gara. Honekin lotuta, Bixente Etxeberria ere ezagutuko dugu bere familian transmisioa galdu eta euskalduntzea erabaki zuen gaztea hain zuzen. Baina hiriburura ere jo behar dugu, Ametsa ikastolan 2 aste berogailurik gabe egon ostean, besteak beste elkartasunari esker berriz ere pizteko moduan baitira. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta eskerra bai pizteko moduan egon diren izugarrizko hotza izan baitugu gaur goizan eta hotz horren adierazle Gabonak ere badatozela eta gaur arratsaldean besteak beste Miarritzen eta Baionan Gabonei hasiera ofiziala emango diete, baina asteburura begira bestelako planak ere baditugu, ezagutu nahi baituzue, ez galdu gure gaurko saioa. Ongi etorri! Sute batek Angeluko pinada oihana asuntzitu ondotik 2 urte beranduago zuhaitzak berriz landatzen hasi dira. 2023 urtera arte 60.000 zuhaitz landatu behar dituzte. Hain zuzen, batez ere pinuak eta aritzak landatuko dituzte gehien bat. Pinadari bizi berri bat emango diote herritarrek eskuz esku. Orotara 400 bat angeluarrek parte hartuko dute landatze lanetan. Oroitarazi behar da 2020ko uztailan nahikera piztutako sute baten eraginez 100 hektaria baino gehiago suntsituak izan zirela Angeluko pinadan. Hiriburuko Ametsa ikastolan berogailurik gabe egon dira 2 astez, gas faktura 8 aldiz kariotu ostean, etetea erabaki baitzuten. Baina 2 asteko amets gaiztoa eta gero berriro berogailuak martxan jarri dituzte Arrasateko Arizmendi ikastolaren kanpainari esker. Izan ere, Gaztaina eta elkartasun ostoak saltzen egon dira Arrasaten, Aretxabaletan eta Eskoriatzan eta egun gutxian 5.333 euro lortu dituzte. Kontsumoa murriztuta eta beste kontratu bat negoziatuta beraz, berogailuak prest, zati bat euren gain hartza erabaki zuten guraso bilkuran eta beste bat elkartasunari esker finantzatuko dute. Behin-behineko atera bidea da baina orain elkargoarekin eguzki panelen instalazioa negoziatu nahi dute. Euskaraldiaren karietara mintzodromo bat antolatu du Bidasoa Txingudi mugaz gaindiko patzuergoak. 100 bat pertsona bildu dira Gazteluzahar aretoan euskaraz hitz egiteko. Partzuergoak euskara lantalde bat badu, beste hainbat arloetan bezala, eta bistan dena gure helburua da euskararen erabilera bultzatzea. Eta hau da manera bat, zen ikasten duen jendeak erabildezan oso importantea da euskararen garapenerako. Adin ezberdina eta euskara maila ezberdina duten parte hartzaileek 5 gaien inguruan hitz egiteko aukera izan dute. Ikusi dezuen bezala oso interesgarria da musika bat jotzen duenean, bakoitza aldatu egiten da maiez, eta gai diferenteak dira Bidasoaren turismoaren inguruan, jasangarritasunari buruz, noski euskaraldiari buruz, hainbat gai hitz egiteko parada edukiko dute pertsona diferentek. Hitzordura hurbildu direnek arrazoi ezberdinengatik parte hartzea erabaki dute, baina denak elkartu dira euskararen inguruan. Nik Iruñakoa naiz, baina Hendaian bizi naiz duela 15 urte, eta euskara ikasten ari naiz, eta bizkanaka. Mintzalagunen koordinatzaile izan da, talde bat ekarri dugu, beraiei laguntzea baita, eta iruditzen zaidalako ariketa polita dela eta beharrezkoa. Nik erretiro hartu dut orain dela gutxi, eta ikusi nun mintzalagun programa, hola salseatzen interneten eta erabaki nun parte hartzea, eta nire lehenengo aldiz eta polita iruditzen da dizuet. Mintzodromoak eta euskaraldiak erakutsi duen bezala, euskara batzen gaituena da. Bixente Etxeberrik duela gutxi ikasi du euskaraz. Frantzian jaio eta aitatxi iparraldekoa zuen arren, familia hainbat herrialdetatik ibili zen eta euskara ez zuten transmititu. Baina ez duen sekulan ikasi, aitatxi izan da azken euskalduna gure familian. Baina baditugu ere sustraiak Ego Amerikan, Txilen, zehazki, eta egon nintzen urte batzuk Ego Amerikan, erri desberdinetan, eta izan niz azken urteetan Ekuadorian, Txilen, Argentinan lan egiteko batez ere.
Eta aitatxi hemen bizi zen eta heri zen eta itzuliniz Euskal Herrirat berarekin izaiterat. Eta konturatu niz bizki garrantzitsua zela berarentzat hizkuntza eta berarekin mintzatzeko ikasi nuen eta segitu dut zen eta maitatu dut azkenean. Beraz, Barnetegira joan eta 7 hilabetez ikasi zuen euskaraz, gero beste 4 hilabete gau eskolan eman da, euskaraz bizitzeko gai da egun. Gainera, aekan irakasle lanetan ere ari da, Itsasuko gau eskolan. Nik erraken dut beti segitzen dudala formakuntza, jarraitzen dut zen eta berakasten duzularik zuk dena zure kurtsua perfektua kakotxartean izan behar da, ez da beti perfektua, baina zuk ongi ulertu behar duzu gero azaltzeko. Hori esker segitzen dut formakuntza, erakasten dut eta ikasten dut behar momentuan. Euskarak erabat aldatu dio bizi modua Bixenteri. Guain bakean nizen sustraiekin. Familian izan da pisu handi bat, zenta ezen transmisiorik gure familian eta etxiren partez batez ere, eta izan da pisu handi bat luzaz familian, ezenetako bakarrik familian orokorrean. Beraz ikasi nuen aitatxirekin mintzatzeko, baina azkean nik atseman dut beste zerbait bakea. Guain tranquil niz, lasai niz eta ene lekuan sentitzen niz guain. Lekornen instalatu da beste 3 lankiderekin batera laborantza proiektu batean hasteko. Helburua da bai oianetan kultibatzea ere. Erabiliko ditugu zuhaitzak gauza desberdinak egiteko. Ez da monokultura izanen, baizik eta denetarik pixkat, beraz barazkiak, landare sendagarriak eta frutu hainitz ere, dena berlekuan. Oreka bat atxemaiteko. Ez dugu deus asmatu, hola zen lehen, oianetan lan eginen dugu eta landatuko ditugu gauza batzuk. Eta hori egiteko erabiliko ditugu zaldiak, trakzio animala egiteko, zenta oianetan traktoreak ez dira basatzen. Baliatzeko ere beste metodo bat lan egiteko, lehen bezala azkenean. 30 hektareatan biologikoan arituko dira eta oianaren inguruan gauzatuko dute euren proiektua. Mementoan lurretan badugu erdi pentsa erdi oianak eta dena oianak izanen dira bukaeran zenta guk baliatzen dugu zuhaitza edo zain ekoizpen bezala, tomate bat bezala, transformatzeko gure helburua da erakustea posible da beste zerbait egitea enborekin, zuhaitzekin orokorrean, ikusten dugu hain krisiarekin nola den atxemaiteko zerbait ez dakit erakitzeko etxe bat, eta lehen posible zen, zenta baziren zerrategiak eta dena lekukoak bederen, eta hain ez da deus. Horregaitik erosi dugu Lekorneko zerrategia, ezartzeko hemen lurretan, beraz ondoan zenta gerezetan gira, gure zuhaitzak baliatzeko, ez dakit oholak egiteko, jabeak egiteko. Biharko izena du proiektuak hastapeneko lanetan ari dira orain epe luzerako izanen den proiektu honetan. Elkarte bat izanik, finantziazio oro jasotzeko prest dira. Lau gira, ez da juntan normalki bakarrik lan egiten duzu, hor atxikiko ditugu uneak libre izaiteko, eta txandaka lan egiteko, hori berria da, eta behar proiektuan laborantza bada, baina gauza desberdinak ere, zerrategia ukanen dugu adibidez, animaliak baditugu, ez da junta ere ez. Beraz, lotu handirik ez ukaiteko pakekin, guk egin dugu proiektu desberdin bat. Hau da gure atera bidea. Ez dakit martxatuko denetz, baina bo, eskatuko gira berez, bederen. Ilusioz begiratzen dio etorkizunari, Frantziatik Hego Amerikara eta bertatik Lekornera euskaraz eginen dio aurre mendikaitzina datorkionari. Ikusentzuleo ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko unea heldu zaigu. Lehenik eta behin euskaraldiakari ostiral honetan Hendaian iraganen den bertso saio bat aipatuko dizuegu. Miren Artetxe, Sustai Korin eta Aimar Karrika bertsolariek enbata gaztetxean saio bat proposatuko dute arratsaldeko 7:00. Bihar ordea Baionako Kalostrapen Odei Barroso raplariak kontzertu bat eskainiko du 8:30 goiti. Reta Zetak ere gaualdian parte hartuko du. Larun batean ere hainbat kontzertu antolatuko dituzte Makeako herria. Hain zuzen Sutik, Istaklok eta Lier taldeak oholtza gainera igoko dira eta gaualdia DJ Uzkuluzekin bukatuko da.
Ikusentzuleo kausa izan da guztia, Odei Barroso raplariak EHZ-etan eskainitako kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Gu igandean itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, izan ongi! Batzutan ez dakit zer dudan gozuan, bestetan ez dakit nor dudan.